Hementxe elkartu era, batez ere, ba, salatzeko elikadura katearen legea ez dela betetzen, eta horren arabera, ja, sindikatuak pausu bat mamar du, eta salaketa bat sartu behar du, ez? Bueno, horrelako prezioan saltzea gazna, erran nahi du, ba, Mercadona batian adibidez, 18 eurazpitik saltzeak, horrek erran nahi du, enpresak, merkio ekoizten dula, eta horrek erran nahi du enpresak nekazariari kasu honetan ardiak dituztenei ba esne litroa prezio agitzez ere apalagoan zera ordaintzen dula, ez? Eta horrek egiten du ba kate hori nolabait hautsi, ez? Eta kasu honetan guk jasotzen dugun guk jasotzen ditugun prezioak kostoen azpitik daude. Ez da guk hori erraten dugula, baizik eta erkidegoan, Euskadin badago zera, organismo bat, behatoki izena duena, eta beraia kalkulatua dute prezioa, kostoa, 1,62 eurokoa dela, esne litroa. Eta momentu honetan, Idiazabalako datuak hartuta, eta ikusita hor puntua, hau da, proteina eta grasa zenbatuta, 11,8 dela, ba, horrek ekartzen du gehienez ari direla 1,33 euro litroko ordaintzen, media bat, eh? Beraz, hor badire 30 zentimo litroko, ba, guk ikusten ez ditugunak eta horiek koste horretan daude. Baina, bueno, lehen aipatu dugu nola igo diren kostoak, ez? Energia, uneko 121 eta janaria 54, hori ikaragarria da. Orduan, joan urtean igozen prezioa, baino ez du inondik inora estaltzen edo betetzen kostu igoera horiek, ez? Eta gaur Mercadonaren aurrean gaude, baina hurrengoa igual ba industria baten aurrean imarko dugu, zeren industriak esnea behar du, guk esneak ekoiztzi egiten dugu, baina ez edo zein salneurrietan.